Kaixo guztioi, bideo honetan lotura metalikoa ikusiko dugu. Loturen artean hirugarren lotura da, beste bideo batzu daude lotura ionikoa eta lotura kobalentea azaltzen, eta lotura metalikoaren berezitasuna izango da metala beste metal batekin batzen denean agertuko den lotura izango da. Ikusiko dugun bezala, metal hauek ez dira ezberdinak izan behar, baizik eta metal berdina izan daiteke. Gogorak hartzen dugu taula periodikoan, elementuak banatu aldirela metal eta ez metaletan. Gogoratzen dugu izatez metalak hauek direla eta hemen agertzen direnak trantsizio metalak dira, eta gure lotura metalikoa saltzeko erabiliko ditugu hain zuzen ere hemen agertzen diren elementuak. Hartuko dugu hemen daukagun elementua, izango dela sodio, eta hemen daukagun elementua, hau izango da sodioa, eta hau izango da kaltzioa. Eta bakoitzaren zenbaki atomikoak begiratzen baituzu taula periodikoan, sodioaren kasuan 11 izango da, eta kaltzioaren kasuan bere zenbaki atomikoa 20 izango da. Gogora ekarri behar dugu baita ere, metala izatearen edo metal izatearen ezberdintasuna metalak definitzen duena da elektroiak galtzeko joera daukatela. Zergaitik galtzen dituzte elektroiak? Bere valentzia geruzan, bere azkenago geruzan, normalean izaten dituztelako 1, 2, 3 elektroi, eta orduan errazago egiten zaie hauek galtzea, askoz gehiago irabaztea baino. Orduan orain ikusiko dugu, sodioaren kasuan, baita ere kaltzioaren kasuan, nola gertatzen den lotura metaliko hau. Hasiko gara sodioarekin, bere konfigurazio elektronikoa idatziko dugu, bere Z11 izanik, izango da 1s2, 2s2, 2p6, eta hemen geratzen gara 3s1 bezala. Orain begiratzeko zein den bere valentzia geruza edo bere valentzia maila, begiratzen dugu hemen dagoen zenbakirik handiena, hain zuzen ere 3. Eta jakiteko zenbat elektroi dauden azkenengo valentzia geruza horretan, 1, Eta interesatzen zaiguna da, horrek esan nahi du, gure sodioa, horra idatzi dezakegula, sodioa eta bere inguruan dauka elektroi bat bakarrik. Orduan, elektroi honek alde egiten badu, sodioa bihurtuko da sodio katioia. Zergaitik, izango duelako karga positibo gehiago negatiboa baino. Hemen, neutroa bada elektroiarekin, elektroia joaten denean, geratzen zaigu sodio katioia. Katioia da anioi mota bat zeinetan karga positibo, sodio katioia, zeinetan karga positiboa dela. Eta orduan, hau gertatzen bada sodio askorekin horrelako egitura lortuko dugu. Hemen daukagun sarea, hemen gertatu dena da, daukagula hemen azaldu dugun bezala, sodioaren azkenengo elektroia, hor geratu barrean egiten duena da, urrundu egiten da sodioaren ingurutik, eta orduan sodioa bihurtzen da, sodio katioia. Zer da gertatzen dena? Hasiera batean sodioak zeukan elektroi bat, beste sodioak beste elektroi bat valentzia geruzan, baina elektroi guzti hauek botatzen dituzte erdira horrelako txoko batera, eta orduan elektroiak hasten dira mugitzen leku guztietatik, eta elektroi hau ia ez da izango honen elektroia, hau honena. Guztiak izango dira guztienak, eta izuz ere sortuko dute gauza bat deitzen dena, hodei elektronikoa. Ze izango da hodei elektronikoa hau? Asmat ulertu behar duguna, izango da elektronikoa. Gu izango dugu hemen kokatuta katioiak leku finko batzuetan, eta bere inguruan elektroiak egongo dira etengabe mugitzen hodei bezalako bat sortzen, eta elektroi bakoitzaia ez da izango aurreko atomorena. Elektroiak galtzen du atomoenen izaera, eta hemetik mugitzen da hodei bezalako bat sortzen. Orain ikusten dugun kaltzioaren kasuan, kaltzioaren zenbaki atomikoa 20 da, bere konfigurazio elektronika horrela geratzen zaigu, eta bere valentzia geruza 4 izango da, zeinetan 2 elektroi izango dituen. Beraz, kaltzioa horrela adierazi dezakegu, kaltzioa kanpoan 2 elektroirekin. Zein izango da joera? Aurrekoan bezala, joera izango da 2 elektroi hauek nolabait galtzea, eta geratzen zaiguna izango da. Alde batetik, kaltzio katioia, baina orain bere karga 2 aldiz positiboa izango da, 2 elektroi galdu dituelako, eta beste alde batetik egongo dira 2 elektroi, kaltzioarenak ez direnak. Sare batean bagaude, honelako egitura lortuko genuke. Ikusten dugunez, badaukagu kaltzio katioiak ordenatuta, eta bere inguruan ez dira haien elektroia, baizik eta sarearen elektroiak, elektroiak horrela kokatuta etengabe mugitzen, hodei elektronikoa sortuz. Ikusten dugunez, orain daukagu 1, 2, 3, 4, 5 eta 6 katioi, eta nola bakoitzak 2 elektroia eskatu dituen, inguruan 1, 2, 3, 4, 5, kontatzen badituzue, 12 elektroia egon behar dira, eta ez badaude 12 txartu marraztu dut. Baina hori da ideia. aurrekoan sodioan bakarrik elektroi bat geratuko zen hodei elektronikoan, kasu honetan bi.
Eta azkenengo kontua, bale? Esatea, metalak oso garrantzitsuak dira, bale? Elektrizitatea oso ondo garraiatzen dutelako. Zer da elektrizitatea? Ba, elektroien mugimendua. Elektroien mugimendu ordenatua. Orduan, elektroia hauek guztiak aske daudenez, zerbait egiten badiogu material honi, lortu ezakeguna da elektroi guztiak norabide berdina mugitzea eta hain zuzen ere elektrizitatea lortzea.